Zutik emakumeak. Nik esango nuke momentu honetan asko gerala, baino beti izan gera asko. Emakumearen munduan sartu zenetik era honetara sartu gina lanera, ez? Ordu batzuk egitera eta esan deten bezala, osagarri bezala. Pasatzen dena da orain gizonezkoak ere bai hasi dira horrelako egoeretan lan egiten. Orduan, hau orain bai jendeak honi buruz hitz egiten hasi dela, ez? Ba, ze prekarioa eta baino emakumeak urte pila bat pasa ditugu egoera hoetan eta orduan nik usten dut ez dela gehiago, baizik eta orain orokorragoa dela. Hala ere, lan partzaileetan nik uste dut 168%a behintzat emakumeen kontratua gara, emakumea gara.